positibotzat jotzen ditut lau urte hauetako lanak, ezta? Nik uste aldaketaren helburu hori lortu degula, bai laukoteko ze alderdiek, baita gobernuan erantzunkizunak eskutartean hartu ditugunok, positibotzat zen oso aldaketa sakona izan da, nahiz eta lasaia, egonkortasunez josita, politikoki diot, eta nik uste Nafarroaren norabidea PSN-ek eta UPN-ek marraztutakoa aldatu dugula erabat. Oposizioaren lana ez du baldintzatu, nik esango nuke, ez da puntu batetan ere gure lana, gobernuaren lana, oposizioak bai lortu duela Nafarroako zenbait sektoreetan edo zenbait herrietan alako lelo batzuk ezarri, ez? Euskera gure kontra etorri da, ikurriñaz josi dute Nafarroa, baina errealitateak ez du hori esaten. Orain, gure lana baldintzatu ez da pentsatu ere, gure lana izan behar zuen, lehen esan duan bezala, egonkortasun politikoz josita, gure lana izan behar zuen, norabidearen aldaketa, eta ez, keinuen aldaketa, eta zentzu horretan, nik uste bai nabaritzen dela aldaketa, bino agian bakoitzak hainbeste jende eta hainbeste urtez irudikatu zuen aldaketa edo eta jarraitzen doa eta egiten ari gara, bino horrek denbora behar du. Komunikazio prozesuak oso zailak dira, gehien bat edabideek edo komunikabideek posizio partidario bat hartzen dutenean. Ez politika, posizio politika nik uste defensa politikoa nik uste beharrezkoa dela komunikazio prozesuak aurrera eramaterakoan eta baita komunikabideen posizioa zentzu horretan edo kazetarion posizioa. Baina posizio partidarioa nik uste azkenian gauzak zikintzen dituela edo komunikazio prozesu horiek zikintzen dituztela, ez? Eta horrela gertatu da gehien bat Nafarroan, gogoratu nahi dut, lehenengo momentutik, ez bakarrik komunikabide baizik eta beste zenbait erakunde zibilak partidismoa egiten hasi zirela. Zein zertaz ari nahi zen, pentsazazu, gobernua iritsi eta hiru hilabete geroago zenbait erakunde ekonomikoak adibidez, apokalipsia deika hasi ziren, goratzen dut, batzuk esaten Nafarroako 160 enpresek alde egingo dute, datozen hilabeteotan, enpresek ez daukate bere. Beraz, hor gure komunikazio bidea asmatzea ez da erreza izan. Ikusten ari gara zen nolako opustua egiten ari diren zenbaitek alderdi sozialistak datorren gobernua zuzentzeko eta bideratzeko. Alderdi sozialistaren alde egon ez diren, inoiz egon ez diren zenbait erakunde pribatuek, ez? Eta lehen ikusten ari gara, hor jarraitzen dute. Haien beldurra lehenengo eta bat, baino jarraitzen dutela Nafarroako gizartean zenbait erakunde eta azkenean komunikazio bideak beraiek hor jarraitzen dutela eta zuzentzen jarraitzen dutela. Ez naiz ausartzen momentu honetan alako 100-ko zenbatekoa bete dugun, baino zenbateko luzea izan dela bai, eta gehien bat akordio programatikoaren izpiritua eta proposatutako aldaketa, norabide aldaketa hori, bide horri ekin diogula eta bertan gaudela. Nire ustez hor gakoa eta hor akordio programatikoaren aukera ederrena eta sakonena, eta hor txe gaudea noski baietz. Tentsioak izan dira eta sakonak izan dira gainera. Gai batzuk azpimarratu dituzu, beste zenbait gai asko izan dira, non eta laukoteren alderdien artean edo koalizioen artean ezberdintasun sakonak eta momentu gogorrak bizi izan ditugula, baina horrek ez du esan nahi gai esan ez garenik haiek konpontzeko. Leialtasuna izan da gure artean ikuste legealdi honen tresna oso berezi bat. Eta nik espero 26an herritarrek emango duten aginduaren ondoren kohesio hori ere beste balore bat datozen lau urteotarako balore bat izatea baita.
Nik uste gero eta gehiago herritarrek bere botuari beste zentzu bat ematen diotela, azken urteotan ikusi dikunaren kontra, ez? Hau da, jendiak bai siglak erabiltzen ditu boskatzeko, proiektuak noski, baino ezberdintzen du eta gainera gero eta gehiago ezberdintzen du zenolako erronkak dira hauteskundeak begiratuta. Hau da, zein zen, eta hor, Sánchezek oso ikuste azkarra izan zela gauzak planteatzen, ez? Sánchez Espainiako presidentea. Hau da, Andaluziako ikusita, argi eta garbi aukera zeukan estatu gizarteari galdera bat egiteko, eta hori izan ziren pasade orain izan diren hauteskunde orokorrak, ultra eskuindarren indarra kongresuan edo ni neuk. Hori da planteatu duena. Ia plebizito bat. Eta egia da jende asko horrela bozkatu duela, Nafarroan ere. Nari kalean esan diate. Nafarroan ere. Eta hori, pentsa dezakegu hildo horretatik gauza bera ikusiko dugula Nafarroan datorren 26an, nik uste ez, nik uste Nafarroan, ez dakit plebizito, baino agian aukera bakarra edo galdera argi eta garbi dago. Jarraituko dugu bide honetatik, geroa eraikitzen eta gauzak Europara begiratuz eta 21. mendera begiratuz, bueltatuko gara UPNren garaietara. Hori da galdera bakarra momentu honetan. Orain amaitzea arden legealdi honetan egindako lanari eustea, bildu horretatik, bide horretatik jarraitzea, eta betorik ez. Nik, bidea, 2015an maiatzan hauteskunde gaua igaro ondoren, argi eta garbi ikusi gendun, ulertu gendun, UPN lehenengo postua emaitzetan izan ondoren, UPNek ez zeukala aukerarik gobernua osatzeko eta geroa bairen esku zegoela ura zuzentzea emaitzak ikusita. Eta horrela egin nuen Biharamunean, alderdi guztiak ditu nitun, guztiak, Ana Beltran ere, Javier Espalza ere, Maria Txibit ere, eta beraiekin guztiekin eserin nintzen, Javier Espalzarekin ez, baino Espalzak etzulako nahi izan, besterik ez. Claro, mai gainean jartzen dira edo ikusten dugu zenolako aukerak dauzkazu elkarrekin lan egiteko, oezinezkoa den. Ez da aukerarik izan, baina nik uste gure adierazpen publikoetan argi eta garbi egin dugula, nik uste EH Bilduk egin duela, nik uste Izquierda Ezkerrak egin duela, suposatzen dut Podemos alduguk egingo duela, eta gero abaik publikoki esan du zein den gure lehenengo apustua. Egun bai, Nafarroan bai. Deno jakin badakigu gainera, Espainiako gobernuaren eraketan izango direla, Nafarroako gobernurako baldintzak baita ere, PSNren esku balin badagiltza. PSNren esku balin badagiltza, estatu Espainiako gobernura begiratu beharko dugu jakiteko non izanen da alderdi sozialista eta baita non izanen da UPN. Azken jokaldi honetan, hau da, taktikoki marrastu duen, hain taktikoki eta ez estrategikoki marrastu duen koalizio honetan ikuste bere ahultasuna nabarmentzen dela. Zein zen Navarra Sumaren helburu ikuste bakarra? Bazen, hegemonismo elektoral hori ez galtzea. Baina hortik aurrera? Ez dakitzen olako emaitzak izango ditu, herritarrek izango dute, datozen hauteskundetan, eta beraz, zen olako errepresentazioa izanen du Javier Espartzak, Nafarroako parlamentuan, baino zenbakiak ikusita, eta pasaren eguneko zenbakiak ikusita, zen olako harremanak izango ditu Ciudadanoseko parlamentarioekin. Zen olako harremanak izango ditu Alderdi Popularraren parlamentarioekin. Zen olako taldea osatuko dute? Bezakit. Baina nik uste entzuna daukagula edo irakurrita daukagula Ciudadanosek argi eta garbi adierazi zuela posible balitz bazaio talde parlamentarioa osatzea osatuko dutela. Oazen saiatzea, baina ez
zea eskenatoki horretan, bazen saiatzea Nafarroako benetan benetazko aldaketa ba hauteskundetan ere ikustea eta hor trasbase horretan ez dut ikusten nik aldaketa garrantzitsua.